hori aldarrikatzen hor daukadala, neure barruan daukadala, barruan, kapatan, baina beste kapa batzuk ere erantzi behar dizkio dela horri. Hori ez dalako nire iragan ideala bakarrik. Baizik eta hori beste gauza batzu. Eta nik uste hori ja amaitu hilikela. Bueno, islaria gogotsu daoz oraindik, Gauza bai, Jolanda, zuk esamolde hori etxean ezagutu duzu? Bakoitza bere zoroa bizi dago? Ez. Baina holako asko bai, un momentu naz akordatan, baina. Gura itiek beti holako txiko sakin berbaite ban. Aiteak sekulo zeban gauza bat hola zuzen zeintzu bakar baten ekin esaten. Dena esate bat, holakoekin. Dana, metaforak, lehenakoak esaban moduan, beti holan, ez? Orduan, berehala hartzen dut, nahizta hori bere hori nik neuk entzun. Baina antzekoak egongo die, Puntu bat aipatu nahi nuke, eta lehen gabein, zuen zaldi garroen adik. Eta gero, arazo bat edo planteatzen da, nik uste gero bat. Norbaitik idatzi zuen gari bat dian, oso eduki karka zuela, oso zuela eserrapatzen, zuela euskatu gori ezekerkio da ezer. Eta bastartu egin da, irakurketa hori bastartu egin da, bat hor dagoela, bat digu aita konteko tratatzen dugula, inoz da irakurtzen. Eta, eskuartetu zait, humorearen klabe hori jartzea, irakurketa egin. Zait, nola, baina nire helburua hori izango ditzeteke ez hori, nola bideratzea klabe hortatik eta irakurtzea. Diarra egingo den kontu hori alegia, baina izan da dira, zerbait berri dakarrena, zerbait aportatzen duguna, ez dela arketipo bat zuen erakosketa bat. Zagitu hori, inoiz pentsatu zuen egiten den, irakurtzen da bero bakar. Badu, balio literari hori, badiozko ezer berririk osatzen dugu horrekin. Nik neu liburua horitutzen dukan, Hortegia da. Baina baita ere papel txatalez beteta. Ni neuk nahiago nuke nire gauzetan, bestenetan sartu gabe, nire gauzetan, Peru Abarkak eta Peru Abarkaren zati askotan dagoen hizkuntzaren erritmoa, joritasuna, malgutasuna eta zehaztasuna baneuka. Eta nahiago nuke baita ere irakurtzen ditudan gaurko gauzetan horrelakoak aurkituko banitu. Horrek esan nahi du. Karka ez karka, hori gero horretara pasatuko naiz, karka ez karka, Peru Abarka eta negatibidearen aldetik gara naiz, nik hori lantzen dudalako, ez da poeta. Negatibidearen aldetik Peru Abarkak ze erakutsi handia duela guretzat, gaurko idazleontzat. Begiratzen espaldin badugu, ja hori beste kontua da. Baina zikasi handia dago, hortan. Eta gero, idazle mugarri guztiek bere garaiari buruzko irakurketa bat egiten dute, baina egiten dute bere garaiarena. Eta bere garaia hortan egiten ari da neoklasizismoaren irakurketa bat egiten ari da, eredu literario batzuen irakurketa bat egiten ari da, eta irakurketa ideologiko bat egiten ari da. Dudarik ez dago, edozein irakurketa ideologiko 18. mendekoa ez dela nerea.
Eta karka iruditzen zaidala, historikoki begiratzen baldin baduzu, eta begiratzen baldin badituzu, hainbat korronte filosofiko eta bat, egongo zera hurbilago edo etzera hurbilago egongo. Eta dudarik ez dago, hemen daudela gero etorriko da ideologia klase baten oinarri guzti horiek hor daudela. Baina eske gertatzen dena da, nere gizartean eta nigan ere horiek guztiek presentzia badutela. Eta orduan, interesatzen zaidala Peru Abarka norden jakitea. Etzait interesatzen, edo agian etzait interesatuko, eredu hori jarraitzea, baina nire burua eta nondik natorren ulertzeko Peru Abarkak lagundu egiten dit. Itzaldia prestatzen ari nintzela. Jakinik, gertatzen da niri denborarik ez ditela hainbesterainoko ematen, baina jakinik Pascal itzuli zuen. Jakinik jansenisten da jesuiten arteko polemika. Jakinik gero jansenismoak hemengo pentsamentu integristan ze eragine izan zuen. Eta Jose de Artetxek bere Sainzirrenen liburuan biografian aztertu zuena, eta zoritxarrez guztiz ahaztuta daukaguna. Nik adibidez Sainzirran irakurri nuenean Jose de Artetxerena, lehen da biziko, gaztetan irakurri nuen, oso gaztetan, eta irakurri nuenean esan nuen, nera eta lehen da biziko aldizu lertzen ari nau. Ez nera eta bakarrik. Urbelena esateagatik. Garai hartako, nik bizi izan nuen Orio txikitako garai erlijioso itxi guztiura ulertzen ari nintzen. Jose de Artetxe karka bada. Sainzirran zesanik ez. Karka da nire ikuspegitik, karko ikuspegitik. Baina nik nire burua eta nire ingurua ulertu nuen Jose de Artetxe eta Sainzirran ezagutu nituenean. Orduan, nik uste horrelako zerak deskalifikazio erabateko egiten ditugunean, hori egiten duena ez da bateri inteligentea. Ez da bateri inteligentea. Lehen da bizi, ukatzen ari da, nundi datorren eta zer dan ukatzen ari da. Alegia, ni adantxo bat, nerekin jatio da eta hasi da eta abiatu da mundua, Euskal Herria eta guztia nerekin abiatu da, ez gatoz nunbaitetik. Eta zer geran ulertzeko norabaitera begiratu beharko dugu. Eta zer geran ulertzeko Peru Abarka oso aintzat hartu beharko dugu. Ez aintzat konforme gaudelako, baina bai aintzat gure buruak ulertzeko. Azkenean, literaturaren ere klasikoetara joaten geranean, beste garai bateko klasikoetara joaten geranean, eta nik irakurtzen baldeme, Goetheren Werther, erromantiko zerak erabat gurina bezala urtzen gaitun, sentimentalki urtzen gaitun personaia hori eta bar. Karo, ez dugu lehtuko objektibotasunetik subjektibotasunera egiten dan salto hori 19. mendearen hasieran, ez dugu lehtuko Goetheren Werther eta antzeko testuak eta ezagutu gabe. Noiz gertatzen dan, zergatik gertatzen dan aldaketa guzti hori. Horrez esan nahi du. Nik nire sentimentuen adierazpenetan eta nire bizitza afektiboan Werther naizela eta Wertherrekin konforme nahola eta gura bezalako gurina naizela? Ez, zoritxarrez igual, ez. Baina ez esaten hobeagoan ezen edo txarragoan ezen. Baina bai, ulertzen laguntzen didala, garai bat ulertzen didala baitere nola iritsi geran ontara. Orduan, neri esaten didatenean eske Axula edo Peru Abarka edo arrazoi berberagatik eta Cervantes, Quijote. Balore literarioak ematen dio beste eranzkin bat, eta orduan hainbat eta hainbat gauza trascendentzen dira. Baina hainbat eta hainbat historiak poetekin, berdintzak poeta klasikoak eta bar, horrela zeratzen ditugunean, baztertzen ditugunean,